Elkarri bosteko eman diote. Arratsaldeko 6 eta 16 minutu jotzera. Hasi da finala, Jaun Andreok. Aimarren sakea luzea, gaiztoa eta erantzunik gabe geratu da. Bat eta huts aurretik Olaizola bigarrena. Sakea ona izan da. Eramateko ondo atazaio ezkerpaten. Alere eramatekoa, bai. Bat eta huts, txapeldun aurretik. Aurrera joateko mehatxua egin du lehenbizikoan Irujok, oraingoan ez. Laburxeagoa eta hobeto irtena eta errestoa benetan bikaina. Bostera. Aimarrek arriskatu, eraman eta tanto. Ikaragarria izan da. Ikaragarria izan da benetan, Aimarrek ezin hobeto ireki duelako. Nola zen posible hori harrapatzea, Josean. Harrapatu eta bildu. Harrigarri, iritsi, pelotorta iristea, fenomenon eskutan bakarri zeo. Harrigarri izan daik eta gero gaina txapagainen oizia suerteak, iritsi eta txapagainen jarri eta gurutzatzea. Baina biltzeko asko zailagoa baita. Hemen ikusiko jo. Nondik abiatu den? Harrigarri, Nola baita eramatea, bale, baina biltzeko indar gehiago eman behar zaio oraindik. Eskuz, tenisean, edozein jokotan, justu heldutakoan zailagoa da gurutzatzea. Eta bai, txapagainean izatea, suertearen kontua ere bada, baina harritzeko izan da nola iritsi den. Nik enuen inundik ere espero iritsi behartuenik. Xabier eta pilota berarekin segituko dute, astean zehar ere esan zuen, Olaizolarenak ere gustatzen zitzaizkiola eta pilota ez dute aldatu. Olaizolaren pilota kantxan, baina sakea Irujok. Lauan pumpa. Eskuinez erantzuteko moduan izan da. Aimar eta ederki erantzun dio. Indartsu Irujo. Ongi Aimar ere. Deja da. Harrapatu Aimarrek. Atzera buruz gain. Hau tanto ikusgarri, Pelote motza izan de, pero oso ona, geho dejada nahiko ona. Bote zuzena naintziok, geho iritsianen behartuta, iritsiek Aimar eta ezin pasa, eta geho sotamanoz beak Iruko pasatziok. Hemen ikusten dek, hor behartuta iristen dek. Nahiko agindu Aimarrek ere, baina gero lurrean ikusi du eta arriskatu gabeko sotamano bat buruz gain pasatuz. Hau tanto ona, pelota gadaskoztik izan baina ona. 2-1, Irujo aurretik. Eta dirua orain hasiera baino nabarmentxeago. 40.000. Irujoren sakea, hor bi pilotariak. Zatitutako irudi polit honetan. Gehiago gurutzatu du sake hau, erreboteko zulotik, eraman Aimarrek, ederki gainera. Atzera. Aukerako Irujorentzat. Eta tanto. Golpe handia dauka mutilonek. Aimarrek eta ondo indik bainarte, induna, Bai, Aimarrek ez dik ezertan utxe egin. Ez, errestoke bikainek eta pelote hone ondo, baina horretzuan ez erritxeik baine. Pasa intziok eta... Eta hasten zehar esan deuna, Irujo favorito dek golpe gehiago usteulako eta usteunak hasieran bintzat bentakatzeuk. Gauzeko ondo inezkeo, bentaka hundiezok. Ondo inbehar da, Aimarren kontra ondo inbehar ez. Guai arte ikusiana, Aimarre jokatzeko zego eta joku ikeragarri zaude. Pelota ikeragarri edo. Baina irabazi egin behar zaio. Bai, irabazi egin behar zaio. Iazko finalaren lehen zatian ikusi genuen Aimar lekuzkanpo, baina hori oso gutxitan gertatzen da. Normalean Aimarrek berea eman egiten du. Sake hau luze egia.
Eraman Aimarrek. Erabat gozatu, Aimarrek bai, airez jarri da Irujo. Tantoa bukatzera joan da, eta txapapera joan zaio, 2 eta 3. Gehiegi arriskatu du hor Irujok. Aimarren bigarren tantoa. Badoa Goizutarra. Gurutzatua. Errestoa oso ona, airearen bila Aimar. Gantxoa zoragarria. 3. Hau ere oso tantona. 3 pilotaka da besterik ez, baina nolakoak. Aimarren sakea luzea ona, eramatea. Etzen gutxi. Eta oso ongi eraman du. Baina gero airez jarri da eta zer nolako gantxoa. Horrek esan nahi babazauke, pa. Hasieratik hasita. Aimarre, bedo haiek, bezeak, aprobetxatu inberrezkola peloteo bat behakin buruz zula nahi. Lehen gurten nintzuna, lehen gurten gaizki ikusi nintzuna, errematat. Beti izan dio Irujok aukera hundu imantzizkola, baina beak ikeragarri asmatu zin. Eta ez du nahi dula, behakin peloteo bat ez dula nahi. Berak ere ez duela luzea nahi partida. Beak arrisku partidu, arrauzkola partidu irabazteko. Deja da, eraman Aimarrek Irujoren aukera eta buruz gain. Eta Irujo jokatu duen tantoa ere benetan aipagarria izan da. Sake errestoa zazpira, urrengo pilotakarekin tantoa menpean hartzera pasatu da. Gero egin duen deja da harrapatzeko modukoa, baina bihurria izan da. Eta Aimarrek jaso du, baina kentzerik ez du izan. Eta bigarren aldiz buruz gain pasatu dio pilota. 4 eta 3. Partida azkarra doa. Biak ere erasorako preste etorri dira. Irujok bere erasorako grina hori, berezko sen hori gaur ere erakutsiko zuela bagenekien. Baina Aimarrek ere ikusi duzue. Sake bueltan airearen bila jo duela behintzat, eta ez da harritzekoa partida hasiera bizkorra izatea. Zer esan beharruan, Josean? Ez esatenin lehen gurten etekin handia teraziola. Beti esatetek Irujok ez zula jokatu, ez zula asmoatu, baina beak ikeragarri Aimarrek asmoatu zuen, ez? Arriskun ia partidu galduta ikusi sakea eta errematea junuen, da erremate ikeragarri intzin, da denak asmoatu, asko asmoatu. Hau ez zen beste munduko sakea indartsua, bai, Irujoren sakea beti izaten da indartsua, baina ezker horman ongi irten eta eraman beharrekoa zuen Aimarrek. Ez du eraman 2 tantoz aurretik Iberoko pilotaria. Ez diautsi Aimarrek. Bana egin dute sakez, hau ere eramatekoa. Oso larri eraman du. Hormabikoa igarri egin dio Aimarrek eta orain berak buruz gain. Igarri talo. Ez zuen unbait espero Irujok Aimarriri.